Aurreko ikasturtearen amaieran aurreratu genuen nola gazteen behar eta kezkei erantzuteko plataforma digital bat sortzen hasteko lanean ari ginen, ez? Bueno, gaur esan dezakegu dagoeneko erabilgarri dagoela plataforma hori. Plataforma horrek dauka hemengo irudi hau, eta irudi hau egin du nire alboan dagoen Luna Bakero Bordonabek. Plataformaren digital honen helburua zein da? Gazteen interesekoak diran gaien inguruan dauzkaten kezkak argitzea, ez? Eta landuko dira bereziki lau gai edo lau sailetan daude banatuta. Bat da sexualitatea, bestea drogak eta adikzioak, hirugarren atala izango da gorputza ezagutu eta maitatu, eta azkena bote prontoan eta sail honetan edozein gai sartu ditzakete gazteak, ez? Asmoa da, era oso errezean eta azkarrean gazteek gai hauen inguruan dituzten kezkak luzatu ahal izatea, ez? Era anonimoan gainera. Irudi hau iteko, lehenengo oinarritu nintzen webguneak eskatzezula galderak bezala iteko ziala, eta hortan oinarritu nintzen, eta inun galdera ikur bat, eta gero ja irizpide kontun hartuta garatzen jo nintzen, eta orduan hola eta da. Duela bi urte terdi inguru, aberasgarritzat jo genuen, administrazioen arteko koordinazioa eta komunikazioa hobetzeko behar hori, ezta? Gaia sortu zen batez ere jaigiroan sortzena izan, alkoholaren inguruko eta nerabeen kontsumean datuak nolakoak zian ikusita, ez? Esan dezakegu lehen aldia dela Tolosan nerabeen gaia osotasun batekin lantzen den mahai bat dagola. Kontutan hartu behar dugulako, Tolosako biztanleen 30% gazteak direla, eta nerabeak konkretuki 16%. Orduan, nik uste kopuru majo batekin gabiltzala lanean, eta erantzun bat eman behar zaiola esan bezala, modu integral batetik, ezta? Beste aukera planteatu ziren mailan, planteatu zen, igual presentzialki teknikari bat egotea ikastetxetan, zenbat ordu, zenbat egun, baina ikusten genuen gazteak ez ziren hurbilduko igual pertsona tekniko horretara. Eta ikusten genuen baliogarria izango zela beti hor aukera izatea, bai Tolosako web horrian eta gero ikastetxetako web horrian ere izatea aukera hori edo leku hori bere galderak egiteko. Baldin bada, bote pronto izan egiteke, gazte lokalei buruz. Baldin bada sexuari buruz, bere inguruko, horren ingurukoak, edo adikzio da drogak, edo osasuna arlokoa baldin badea, berdin, bai? Orduan, guk ez egiten dugu, behin galdera jaso, edo bere zalantza edo galdera emango diogu erantzuna ahalik eta azkarren. Gehienek jarriko dugu epea aste berean emateko erantzuna, eta bai gure helburua da bere kezkei erantzun eta ikusten baldin badugu kasu horretan eman behar zaio arreta berezi bat badagolako hor vulnerabilidadea edo arrisku egoera bat emango diogu aukera egoteko banakako elkarrizketa baten edo aparte egoteko. Baldin bada, galdera simple batzuk, ez dakit, nahi duela jakin ze irtera daude gaztentzako, izango da galdera hori erantzutea.